Kaixo, ongi etorriak saio berri batera, gaur osteguna da, maiatzak 22 eta elkarrizketa bakarrarekin gatoz. Gaurkoan, hemen platoan Jaioni Eugerekin egongo gara munduko medikuak elkarteko kidea dena. Maiatzaren 25 Afrikaren eguna da eta hau aitzakitzat hartuta 25ean eta 27ean jardunaldi batzuk prestatu dituzte Iruñean eta honen inguruan hitz egingo dugu berarekin. Guazen orain gaurko efemerideak ikustera. Gaurko egun batean, 1905 maiatzaren 22an greba orokorra egin zuten Barakaldon famili bat etxetik bota zutela salatzeko. Hilaren 16an herritarrek epaitegiko ordezkaritzan harrika geldiarazi zuten etxegabetzea. Azkenean gauzatzea lortu zuen epaitegiak. Urte batzuk geroago, 1928ko maiatzaren 22an, Europako ihesaldirik handienetakoa gertatu zen Iruñean. Ezkabako presondegitik 785 presok ihes egin baitzuten. Guardiak desarmatu eta presondegia kontrolatzea lortu zuten. Hiruk muga zeharkatzea lortu zuten, baina ihes egindakoen eizan 200 inguru hil zituzten. Beste hainbat epaitu eta exekutatu eta gainerakoak preso sartu zituzten berriro. Egun berean, baina 1940an Agirre lehendakaria naziengandik ihes hasi zen. Bera buru zuen Euskaldun taldea Brai Duneseko esparru alambraturik atera zen. Belgikak ordurarte sinetsia zuen neutraltasuna mantenduz gero, Hitlerrek ez zituela inbadituko. Ez zen horrela izan eta naziak sartu zirenean 18 egunetan lortu zuten herrialdea guztiz kontrolatzea. Inbasioak sorpresaz harrapatuta ihesean abiatu ziren Belgikatik Agirre eta bere senideek. Bombek suntsitutako etxeetan babes hartuta Lapanera joan ziren, itsasoz Inglaterrara joateko asmoz, baina naziek gogor bombardatu zituzten soldadu ingeles eta frantsesak, eta atzeraka zihoazen. Lehergailu horietako batek Agirreren taldea bete-betean harrapatu zuen eta Cesareo Asporosa eta Agirreren arreba Enkarna hil ziren. Hor hasi zuen lehendakariak bidaia korapilatsua naziengandik ihesi identitate faltsuarekin eta mozorratuta. Eta bukatzeko 1943ko maiatzaren 22an Francoren diktadurak Hitlerren Mein Kampf biografiaren milaka ale erosi zituen liburutegi publikoetarako. Liburu horretan Alemaniako diktadoreak nazionalismoaren ideiak adierazten ditu. Hitlerrek Franco lagundu zuen 36ko gerran, besteren artean Kondor legioa bidaliz eta Frankok ere dibisio urdina bidali zuen naziekin borrokatzera Sobietar armada gorriaren aurka. Errepasatu ezagun aste honetarako daukagun agenda. Maiatzaren 22an ostegunarekin Sanduzelaiko liburutegi publikoan arratsaldeko 7etan irakurle txokoak argialdiak liburua izango du eztabaidagai. Hilabete bakoitzeko 4. ostegunean biltzen da 7etan aurretik irakurritako liburu bati buruz eztabaidatzeko. Juantxo Urdiruz idazleak koordinatzen du eta Miriam Lukiren argialdiak liburuaz eztabaidatuko da. Maiatzaren 22an baita ere Maitasunaren indarra tarotaren bidez izeneko hitzaldia egingo dute Zaldiko Maldikon. Landareekin elkarlanean Zaldiko Maldikok Maitasunaren indarra tarotaren bidez saioa antolatu du Oiana Odriaren eskutik. Arratsaldeko 6:00 hasiko da saioa eta beharrezkoa da aldez aurretik izena ematea. Ostegunarekin bukatzeko kantu eta hitza ekimenaren baitan Oko Andre Maria plazan Anariren kontzertua eskainiko da. Anari euskal musikaren panoramako ahots pertsonaletakoa da. 1987an bere izena zeraman lehen diskoa argitaratu zuenetik.
Hogeitaka urte ibilbidean osatu du bere obra eta ibilbide oparoa, eta bakarrik zein musikari andanarekin kolaboratuz oso berea duen soinu bat garatu du. Iluntzeko 8etan Oko Andre Maria plazan sarrera librearekin. Maiatzaren 23an, ostirala goizeko 11etan, bigarren zabalguneko eraikin adierazgarrien inguruko bisita gidatua egongo da Aitziber Imizkozen eskutik. Iruñeko bigarren zabalgunearen eraikuntzan eta garapenean sartuko gara, eta 20. mendeko hasierako zabalkunde hori definitu zuten eraikinak ezagutuko ditugu. Hiriaren hazkundea eta modernizazioa markatu zuten arkitektura lorpenetan barrena ibiliko gara. Topagunea Basko Navarra eraikinean izango da, gaur egungo Zara arropa dendaren eraikinean, goizeko 11etan. Ostiralean baita ere Arrosadiako liburutegi publikoan, arratsaldeko 6etan, maiatzean, ipuinak ere dantzan izeneko ipuin kontaketa euskaraz Maitane Perezekin. Ikus dezagun gaurko egunkarien azalek zer dioten. Diario de Noticiasen titular nagusian, Ezkaba gotorlekua memoriaren leku bihurtzea adostu dute Nafarroak eta Estatuak. Historia interpretatzeko zentro bat Botilen hilerriari lotuko zaio. Gobernuak proiektua bultzatu du memoriaren aldeko elkarteen eta tokiko erakundeen laguntzarekin, eraikinaren zati batean. Defentsak jabetza mantentzen du eta bisitak erraztuko ditu. Argazki nagusian, Unai Garziak autografoak sinatu zituen atzoko entrenamenduan Taxoaren. Titularrean lehen betea osasunarentzat. Budimir 3. postuan dago golegile nagusien taulan. Grisa koloreko albistean, Pai D ereduko familiek kritikatu dute ingelesaren gorakadak kalte egiten diola euskarari. Hori koloreko atalean, 2 lerroburu daude, alde batetik gazteluaren konkista Xabierren, 600 parte hartzaile izan ditu. Beste alde batetik San Fermin kartelaren benetako balkoia. Eskuineko aldean, hainbat berri ikus ditzakegu, batetik Monclabek 20 milioi inbertitu ditu Taxoaren eta 35 lanpostu sortu ditu. Bestetik, ongizate estatua konstituzioan blindatzeko eskatu du Barkosek. Jarraian 100.000 eurotik gorako aurrezkia duten babes ofizialeko etxebizitzen esleipedunek laguntzak eskuratu ahal izango dituzte. Israelgo armadak 27 herrialdeetako diplomazialerei eraso egin die Zisjordanian. Azkenik, Nafarroako zientziak etorkizuna fabrikatzen du. Diario de Navarra egunkarian titular nagusian, maiatzeko eurite errekorra izan da. 154 litro Iruñean, batez besteko historiaren bikoitza baino gehiago. Ur errekorreko udaberria Erriberan ere, eta gutxiago iparraldean. Argazki nagusian, Ante Budimir gorritxoen talde handi honekin batera entrenamenduaren amaieran. Honen titularrean osasunaren gertutasuna. Langileek 55 elkarte eta zentro sozioasistentzialako 700 pertsonarekin egin zuten bilera. Eskuineko berrietan alde batetik inbertsio funtsak ia 10.000 milioi aurreztu dira Nafarroan. Beste alde batetik Israelek ordezkaritza diplomatiko bat tirokatu zuen Zisjordanian. Jarraian, Nupekin sinatutako hitzarmena kontu hartzailearen desadostasunarekin sinatu zen. Goiko aldera bagoaz, 3 berri daude, batetik Indalezio eta San Ferminetako 20 kartel baino gehiago. Bestetik Nafarroako zientzia galaz janzten da. Bukatzeko Lola Herrera Gaiarre antzokira itzuliko da. Gara egunkariaren titular nagusian, Israelek gogor astindu ditu Europako kritika berantiarrak. Armada sionistak tiro egin du Jenin bisitatzen ari zen Europa, Asia eta Ameriketako 24 herrialdetako ordezkaritza diplomatiko baten aurka, okupatutako Zisjordanian. Argazki nagusian, atzo Manchester United eta Tottenhamen aurkako partidaren une bat dugu. Honen titularrean, futbola baino giro gehiago luxuzko estenatoki batean. Beheko aldera bagoaz 4 berriekin egingo dugu topo. Alde batetik Iratxe Sorzabalen kasuaren testu inguruan Auzitegi Nazionaleko fiskalak tortura aitortzen duen epaiaren aurkako errekurtsoa aurkeztu du.
Beste alde batetik industria indartze aldera, zorpetzeari baiezkoa emango dio EH Bilduk. Jarraian Alfonso Riosen arabera, Comisiones Obreraseko Euskadiko lan osasuneko idazkaria dena, lehentasuna da Confebask elkarrizketa mahaira itzultzeak. Gainera, Nafarroan de ereduaren eta paiaren arteko gatazkak daude, familiak pairen aurka agertuta. Ondoren Anduezak gezurtatu egin du Lakua eta Gobernu Kontseiluan migrazioari buruzko desadostasunak egon zirela ziurtatu du. Amaitzeko eskubaloian bera Malagaren kantxara joango da igandean, 3 goleko errentarekin. Berriaren titular nagusian hau irakur dezakegu. Israelek tiro egin dio nazioarteko diplomazialari talde bati Zisjordanian. Jeningo errefuxiatuen kanpalekua bisitatzekoak ziren panek gonbidatuta. Gertakariak are gehiago tenkatu du harremana Europako hainbat herrialderen eta Israelen artean. Azalaren argazki nagusian Tottenhameko zaleak atzo partidaren aurretik. Honen titularrean ingelesak nagusi Bilbon, zelaian eta kalean. Tottenham Hotspurreko eta Manchester Unitedeko zaleek hartu dute Bizkaiko hiriburua, Europa Ligako finala dela eta dezenteko eragina izan du bilbotar askoren egunerokoan. Goiko aldeko albistean, Jose Iriarte Zabaleta Bikila ekintzailearen arabera, erakundeetan sekulako lana egiten da, baina kalean gero eta apalago dago. Beheko aldera bagoaz, argazkian foruzainak herritarrei oldartzen atzo Antsoainen. Honen titularrean, familia bat etxegabetu dutela indarrez Antsoainen irakur dezakegu. Honen ezkerreko bi berrietan, goikoan Aroztegiko protestak baketsuak izan zirela baieztatu dute foruzainek. Behekoan, Txinatik datozen balio gutxiko salgaiek tasa bat kobratzea nahi du Europar Batasunak. Eskuineko lerroburura bagoaz, bihartik igandera euskara hutsezko letren plaza izango da Zarautz literaturaren bidez. Euskal Herria irratiari dagokionez titular nagusian familia bat etxetik bota dute Antsoainen, iragarrita zegoen bezala etxegabetzea gauzatu da Antsoainen eta 2 adin txikiko dituen familia kalegorrian geratu da. Protestak izan diren arren, foruzaingoak ekidin ditu erresistentzia agerraldiak. Eskuineko aldean, goikoan Adriana Odriaren hitzetan tresna terapeutiko bezala erabiltzen dut tarota. Maitasunaren indarrak tarotaren bidez izeneko saio antolatu du Zaldiko Maldikok landarerekin elkarlanean. Maiatzaren 22an izango da arratsaldeko 6:30. Behekoan Idoia Tapiaren arabera, ahotsak lotura dauka identitatearekin. Alternation bere lehenengo sorkuntza oholtzaratuko du Tapiak maiatzaren 29an Iruñeko geltokin, gastro showaren emanaldi berri batean. Kaixo, lehen aipatu egun bezala orain Jaione Ugirekin gaude, munduko medikuetako kidea dena. Kaixo, zer moduz? Kaixo, ongi esan beharko. Bueno, hemen zaude maiatzaren 25 eta 27an jardunaldi batzuk prestatu dituzuelako, Afrikaren eguna itzaki hartuta, ezta? Bai, hori da. Biak Afrikari buruz hitz egingo dute, modu ezberdinean, eta hauei buruz hitz egitera bai etorri gara. Eta horrekin sartu baino lehen, azaldu guztu pixka zer den munduko medikuak, zer egiten duzuen, zergatik jaio zen. Bai, munduko medikuak elkarte internazional bat da, mundu osoan zehar lan egiten dugu, eta lan ezberdinak egiten dira ez, baina hemen Nafarroan egiten duguna, orain dela
hogei urte hasi ziren lanean, nik oraindik ez nintzen hemen lan egiten, eta hasi ziren lan egiten bereziki Afrikako emakume eta gizonekin genero indarkeria prebenitzeko lanetan, eta baita prostituzio egoeran dauden emakumeekin. Hauek laguntzeko eta egoera horretatik irtetzeko aukerak emateko. Eta gaur egun ere lan egiten dugu Errumaniako ijitoekin, hemen Arrosadiako auzoan, eta nik egiten dudana, edo nik eta nire lankideak egiten duguna da sentsibilizazio lanak. Zuzenki jarduera hauek krisi ikusezinen proiektuaren barne daude, eta proiektu honen helburua da gertatzen direnak beste lekuetan, beste munduko lekuetan ikustaraztea, ez? Ziren gehienetan telebistan edo irratian hitz egiten ditugunei buruz, dira, ez dakit, Errusiako gerratea edo Palestinan gertatzen ari den genozidioa, eta noski oso garrantzitsuak dira, eta normala da horietaz hitz egitea, baina batzuetan ahazten dugu beste lekuetan ere egoera oso larriak gertatzen ari direla. Osea, da, pixkat ikusgarritasuna ematea, igual mahai gainean ez dauden gaiei, ez? Bai, eta pixkat ezagutzeko, ez? Ze agian Palestinan gertatzen ari dena, baita badauka erroak beste leku batzuetan, ez? Agian Jordanian gertatu egin dena, edo Egipton gertatzen ari dena ere, mundua ulertzeko begirada global bat izan behar dugu, eta baita pixka bat erreflexio edo hausnarketa hori egin behar dugu, ez? Hemen Europak hartzen ditugun aukera politikoak gehienetan ere badute eragina beste herrialdeetan, ez? Edo nola kontsumitzen dugun ere eragina du beste herrialdeetan, eta hau ezagutu behar dugu, gure aukerei buruz hausnartzeko, eta nik hemendik aurrera egingo dut hau, edo partidu honi bozkatuko diot ala ez. Eta zergatik erabaki duzue honen inguruko jardunaldi batzuk egitea? Ezakit aurretik egin duzuen, ez? Begira, Afrikako eguna, igande honetan gertatuko dena, hau Flor de Afrikako elkarteak antolatzen du urtero. Orain dela, ez dakit, 25 urte darama egun hau ospatzen. Eta gu pixka bat lagunduko diegu, jarduera batzuek antolatu egin ditugu beraiekin, baina hau haien eguna da, eta hau osenki esan nahi dugu, zeren Afrikako eguna beraiek ospatu behar dute, ez? Afrikako emakume boteretsu hauek, eta hauei entzun behar diegu egun hauetan. Nik hemen nago euskeraz dakidalako, eta nire lankideak euskeraz ez dakitelako, ez? Nik ere Afrikako lankideak bestela beraiek izango lirateke hemen. Así que, egun horretan egin behar dena da Afrika ospatu haiek aukeratu duten moduan, eta nik hurbiltzera gonbidatu nahi zaituztet, egongo da musika, azoka, artisaltza azoka, gastronomia pixka bat, musika edonon, eta beraiek egongo diran, eta nik gonbidatu nahiko nizueke pixka bat hurbiltzera, eta haiekin ere hitz egitera. Eta 27an egingo dugun jardunaldia, krisi ikusezinen proiektuaren barne dagoena, da pixka bat hausnarketa sakonago bat egiteko. Honetan, Saniladan geopolitikoa gonbidatu egin dugu. Saniladan nahiko ospetsua da, berak Kamerunekoa da, eta gai hauetan oso aditu famatua da. Eta hitz egingo du pixka bat nola botereak
betitanik edo orain dela 500 urtetik onera, sartu egin direa dara Afrikan, nola banatu egin dituzte lurraldeak, nola moldatu egin dute Afrika haien antzera, nahi duten erara, bereziki Europatik eta Estatu Batuetatik, eta orain azkeneko hamarkadan baita ere Errusia eta Txina sartu egin dira horretan, eta baliabideak eskuratzeko, ez dugu lapurtzeko esango, baina eskuratzeko esango dugu, baina eskuratzeko oso merke, eta egoera asko aldatzen ari da. Orduan, pixka bat ezagutzeko zer gertatzen ari den, eta zergatik gertatzen ari diren migrazio horiek, ez? Adibidez, Senegalen gertatzen ari dena da, haiek bizitzen dira gehien batean arrantzari buruzko jarduerekin, eta orain gertatzen ari dena da, Europako eta mundu osoko arrantzaleak joaten direla Senegalera arrainak hartzera, eta orduan lekuko pertsonek ez dute arrainik. Haientzat oinarrizko elikagaia dena bere esku ez dago, eta oso arestia da. Orduan, bultzatzen ditugu pertsona hauek migratzera, zeren beren lekuetan ez dute zer janik. Orain sartuko gara horretan, baina guazen igual zatika. 25 eguneko ospakizun hori, esan duzu urtero ospatzen dela. Zer mozko harrera dauka, jendea animatzen da, bertaratzera? Uste dut, hasieran, nik lehenengo alditan joan nintzenean, orain dela 20 urte edo 12 urte gutxi gora bera, nik ezagutzen ditudala Flor de Afrikako emakumeak, gehien bat joaten ginen pizka bat inguruko lagunak, eta baita Afrikako komunitatearen pertsonak, emakumeak, gizonak eta haurrak. Eta gero eta gehiago, pizka bat normalizatu egin da, eta ere gonbidatu diete pertsona gehiagoei. Orduan, urte honetan, adibidez, geltokin izango da, 12 hasiko da, eta 6 arte han egongo dira. Orduan, hortik pasatzen diren pertsona guztiak, ezagutu dezakete Afrikako arlo askok, ez? Orduan, nik uste dut gero eta gehiago Iruñako pertsonak edo Nafarroako pertsonak hurbiltzen ari direla halako ospakizunetara. Eta bertan zera aurkitu dezakegu, adibidez, merkatu artisaua, hango kulturakoa izango da, edo... Bai, noski. Eske, emakume, Flor de Afrika da emakumeen erakunde bat, Afrikako emakumeen erakunde bat, beraiek antolatzen dute guztia, orduan, beraiek artizau lanak egiten dituzte, eta han egongo dira, baita gastronomia daztaketa bat egongo da, musika, noski, musika da, falta ezin den zerbait, eta gero itzaldi batzuk egongo dira, arratsaldean, orain ez dakit ze ordutan, 4 edo 5 barkaidazue, egongo da itzaldi bat arrazismoari buruz, eta pixka bat, nolako harrera dugun Afrikako pertsonekin hemen Iruñan hitz egiteko, harrera hori buruz. Eta haiek nola ikusten dute gure harrera? Uste dut mota askotako pertsonak gaudela hemen, Iruñan eta Nafarroan. Batzuk harrera onarekin jasotzen ditugu eta beste batzuk ez, eta hau ezaguna da. Baina naiz eta harrera honekin egin, ez gertatzen dena, askotan gure buruari galdetu behar diogu nolako benetazko harrera egiten ari dugun. Badakizu, askotan hitz egiten dugu hemen kuadrilei buruz, ez? Oso hitziak garela eta bar esaten dela. Orduan, imagina ezazu, zuk Afrikatik etortzen zarela, agian ez duzu hizkuntza guztiz hitz egiten, guztiz ongi hitz egiten, eta ez daukazu, eta nola egingo dituzu lagunak, hemengo lagunak.
Azkenean, beraien artean laguntzen dira, eta gainera oso komunitate boteretsua eta indartsua dira, baina batzuetan pixka bat bakarrak sentitzen dira, zeren hemengo pertsonek ez dute, ez dute esertzarrik egiten, baina ez dugu ahalegin hori egiten, edo, eta zer modu zaude, baina etorri nirekin eta nire kuadrilarekin. Nik hori baita ere botako du zen, kuadrilen bat agian egin dezake hori, ez? Osea, integrazio falta hori nabaritzen dute, ez? Bai. Eta gero, noski, ez dakit, saltzen direnean leku batean, nire lankideak direnak, saltzen dira ospitale batean, eta uste dute, beraiek beste pertsona bati laguntzera etorri dira, haien lana delako, eta lehenengo hitzak dira, ulertzen duzu gaztelania? Zer nahi duzu? Eta da, ez nik hemen lan egiteko etorri naiz, eta neska honi laguntzera etorri naiz. Uste dute beraiek direla laguntza eske etortzen direnak. Osea, pixka bat horrelako gauzak gertatzen dira askotan, ez? Gure aurre iritziak oso asko nabaritzen dira. Osea, arrazismo puntu hori ere, naiz eta intentzio ona izan, ez izan arrazismo txar bat edo, baina beti daude, haiek nabaritzen dute. Baina guztietan dira, eta ni askotan nire buruari galdetu egin behar diot, zer egiten ari naiz? Baina, beraiek ulertzen dute eta normalizatzen dute, baina, ongi dago horretaz ere jakitea, hori. Eta gero, 27ko jardunaldiak hausnartzera gonbidatzen dute, ezta? Eta zertaz hausnartu beharko genuke? Hori, San Hiladan etorriko da. Eta da pixka bat, bi jardunaldiekin eta bereziki honekin pixkat gizartea pentsarazi nahi diogu, nolako harremanak ditugun Afrikarekin, ez? Nolako irudiak daude gure buruan. Beti pobreziari buruz hitz egiten dugu, edo gerratei buruz, eta gainera gerrate tribalei buruz hitz egiten dugu, Afrikari buruz pentsatzen dugunean, baina haratik gero eta gauza gehiago daude orduan. Ez bakarrik aniztasun kulturala, baita ekonomikoki, aurrerakuntzak, ideologikoki asko daukagu ikasteko Afrikari buruz, eta oso gutxi dakigu. Orduan, uste dut San Hiladanek pixka bat testuingurua azalduko du, nondik etortzen garen, kolonizazio urte horietatik, nola banatu genituen lurraldeak, eta zer eragin izan du horrek Afrikako etorkizunean, eta bestaldetik nolakoa den gaurko egoera. Esaten dizun bezala, alde batetatik badaude potentzia asko, pixka bat, tarta zatitzen eta banatzen, baliabideen tarta hori, gaz eta baita ere Kongoko material, mobilak koltana hori. Halako baliabideak pixka bat, diru aterako dugun, nola aterako dugun, baina bestaldetik gertatzen ari dena, hainbat pertsona eta hainbat naziok pixkat esnatzen ari direla eta haien independentzia eskatzen hasi direla, ez? En plan, utziko dugu kolonizazioa alde batera, zeren kolonizazioa hasi zen orain dela 500 urte, baina orain arte gelditu egin da eta eragin eta kalte handiak izan ditu hango nazioetan. Orduan, pixka bat, guk izango gara hemengo aukerak, aukeratzen ditugunak, zer egingo dugu gure baliabideekin eta gure lurraldeekin guk erabaki behar dugu. Orduan, momentu hau oso interesgarria da Afrikan, eta uste dut oso ez ezaguna.
Ze gainera, fijatzen baldin bagara eta hartzen baldin badugu Afrikako mapa, osea, mugak oso zuzenak dira, ez? Osea, banatu dira hor eskuadra eta kartagoiarekin. Eskuadra eta kartagoiarekin, bai. Eta hori dela eta gatazka asko suertatu dira. Eske, klaro, imaginazazu, hemen landa eremu, edozein landa eremutan, gertatzen dela halakorik, ez? Ez, hori da, metro hori da nirea, eta, no sé, pues, imaginazazu Afrika, osea, hainbat, osea, oso kulturalki anitza den lurraldea, oso anitza den lurraldea, gero, zatitzen baduzu horrela, plas, eta plas. Eta agian hemen barne, hemen badago etnia bat, eta zatitu duzu 3, adibidez, eta hemen barne utzi dituzu 28 etnia. Zeren, osea, pila bat hizkuntza hitz egiten dituzte, eta baita ere, hori ideologikoki edo haien idiosinkrasia ezberdina da. Osea, bueno, badituzte gauzak amankomunean, baina askotan oso ezberdinak dira. Eta orduan bultzatzen dituzu pertsona horiek batera bizitzera eta batzuetan ez da hain erraza, ez? Konturatu behar zara ezin duzula halakorik egin, ez? Oso zaila da gertatzen ari dena, bueno, gertatu egin zena eta haien ondorioz gertatzen ari dena Afrikan. Eta hori ulertzeko etorriko da zani. Eta gero, ere, badugu guk ikuspegi, errealitatearekin bat ez dator ikuspegi bat Afrikaren inguruan, ikuspegi eurozentrista bat. Bai, noski, zen, uste dugu hori gure lana dela, dirua eramatea, eta, bueno, alde batetik dago hori, ez, buenista pizka bat ikuspegi hori, dela, joango gara, los pobres negritos laguntzera, ez, hori ikuspegi hori ez da ona, zeren beraiek, agian ez dute laguntza behar. Agian bai errekurtso edo baliabide ekonomikoak behar dituzte, zeren guk kendu egin diegu baliabideak, ez? Orduan, bai, konpentsazio hori egin behar da, ez? Pixka bat, eta bai, noski, kooperazioa beharrezkoa da, baina ez, eta guk munduko medikuetatik oso argi daukagu. Guk ezin dugu ara joan, eta guk uste duguna egin. Ez, guk hango pertsonekin lango egingo dugu, eta beraiek esango dute nola landuko dugun halako arazoa, adibidez, ez? Eta, bueno, hemen adituek esan dezakete, guk hemen Europan horrela lan egiten dugu, baina eske kontuan izan behar da hango kultura, bestela inonera iritziko gara. Eta bestaldetik dagoen ikuspegia da, pobreak badira, haien errua izango delako, korrupzioa dela eta, pizka bat, nola esan, harriak kanpora botatzen, ez? Dituzten pertsonek eta migrazioaren kausak ez dituztela ikusi nahi, ez? Hona etortzen dira gure lanak lapurtzera. Eta gauza haiek, noski, iruzurrak dira, ez dira benetazkoak, ez dute ezer lapurtzera etortzen, eta etortzen badira, segurazki da guk han egin ditugun gauzengatik gehien batean, ez? Esaten nuena, arrantzarena, edo baita ere Senegalen gertatzen ari dena da, gaz baliabideak aurkitu egin dituztela, eta orduan lan eremuak eta arrantza eremuak suntzitu egin direla. Orduan, zertaz biziko dira, hartzen dute haien txalupak eta Kanariesetara joaten dira. Baina, hori gertatzen ari da, eta guk bultzatzen ari diegu hori egitera. Eta gainera hemen, betidanik saldu Afrikako ikuspuntu hori oso pobreak direla, txaboletan bizi direla, betidanik saldu digute hori eta salvazio nahi hori. Piztu digute ez, joan behar gara gu, ara, pertsona hauek salbatzera. Hori esaten dio Salvador Blanco, ez?
irudi hori dela eta ez, joango naiz kooperazioara, eta argazkia botako dut haur txikiekin, eta gero nire Instagramean igoko dut. Bueno, guk oso kritikoak gara horrekin, gainera Afrika nazio ezberdinak ditu, hiriak adibidez, hiri izugarriak daude, eraikin, agian Tokion zaudela pentsa dezakezu, oso aurreratuak daude arlo askotan, eta gero bai, landa eremutan baita pobrezia dago, ez? Baina hori aurki dezakegu Afrikan eta Europako zeinbat herrialdeetan ere. Orduan, pixka bat, bai, egoera txarra da, ez dugu bestelakorik esango, horrela azaltzen dituzte datuak, osasuna adibidez Europakoa, baina askoz txarragoa da, ez daukate bakunentzako adibidez aukera egokirik, adibidez, edo tratamenduak hartzeko ere aukera ez dituzte. Gehienetan, orokorrean esaten ari dut, baina beste batzuetan edo beste hiri batzuetan aurki ditzazkegu aurrerakuntzak Europakoak bezalakoak. Orduan da pixka bat Afrika benetan begiratzea, ez? Eta hori, hemen ikuspuntua nola aldatu dezakegu, nola eman aldiogu honi buelta ezakit hezkuntzaren bidez, adibidez? Ale batetik nik, sinpleena dena, niri sinpleena gertatzen zairena da, gure bizilagunekin hitz egitea. Ez dakit, nik Afrikako bizilagun bat badaukat, agian, egun batean, kafearekin, kaixo, eta zu nongoa zaren, eta zergatik etorri zinen. Ez dakit, konfiantzarekin galde dezakegu, agian ez bakarrik hori, lagun horri konbidatu aldiogu gure kuadrillako afarira baita ere, ez bakarrik morboagatik zein den zure bizitza, baina bai, gero normaltasunean haien herriei buruz gauza kontatuko dizuete. Orduan, horrela da oso erraz ezagutu dezakezu herri bat. Baina bestela baita ere badaude liburuak, filmak eta komunikabideetan ere jasotzen dugu informazioa, agian komunikabide masasko komunikabideetan, ez dakit, Telecincon ez dugu Burkina Fasori buruz informazio askorik eskuratuko, baina badaude baita beste leku batzuetan honi buruz hitz egiten dena, ez? Eta pixka bat bilatu egin behar da. Horiek dira, ezagutzeko pixka bat, irakurri, entzun, eta ikusi. Eta beste aukera bat da, 27ko jardun. Noski, 25ean ospatzera eta 27ean ikastera. Eta, zer da bi egun hauetaz espero duzuena? Hori, 25ean Afrika ospatzea, haien erara, geltokira pertsona asko hurbiltzea, eta elkarrekin ikustaraztea Afrikako pertsonak ere hemen bizi direla, eta haien boterea ere pixka bat ikustea eta haien lekuan ipintzea, ez? Haientzako eguna delako. Eta 27ean, ez dudala esan, 27ean 6etan hasiko da jardunaldia, Zibikanen izango da. Eta, gu espero duguna da pertsonak hurbiltzea, Afrikari buruz entzutera, hausnartzera, eta gero ere momentutxo bat egongo da Saniladaneri galderak egiteko momentua. Orduan, zalantzak badituzte edo entzun ondoren halako kezkaren bat badaukate, aukera izango dute ere han galderak egiteko. Eta lekua mugatua izango da? Bai, lekua mugatua izango da, baina Zibikan nahiko handia da, oraindik lekua dago, pertsona nahiko inskribatu izena eman dute, baina oraindik denbora, lekua dago, eta bestela ere
grabatuko dugu eta YouTubeen igoko dugu, baina nik esango nuke hori, mesedez, hurbildu zaitezte Zibikanera, merezi izango duelako. Bai. Bueno, Jai Honeia bukatzeko, ezakit zerbait gehiago komentatu nahi duzu, jendeari zerbait esan, edo ezakit gonbidapena luzatzeko aukera. Bueno, bai, gonbidatu. Bai, egun hauetara hurbiltzera, 25ean geltokin 12etatik 6etara, gero 27ean Zibikanen 6etatik 8etara han egongo gara, gero gainera haurrentzako jarduera bat antolatu dugu, horrela, gurasoek joan daitezen hitzaldira eta aurrek Saharako ipuin bate inguruan egingo den aktibitate batean egon daitezke. Orduan, dena pentsatuz. Bai, saiatu gara. Eta baita, bere egunerokoan Afrikari buruz, haien burua galdetzea, zer dakit nik, zer entzun dut, hau egia izango da, hau ez, eta Afrikako pertsonak entzutea. Hori, gehien bat, egin diezagun kasu Afrikatik etortzen diren pertsonei, bai. Jai Hone bazuri beti bezala eskerrak eman, gurera etortzeagatik, eta dena hain ondo azaltzeagatik, eta ea zer moz joaten diren 25eko eta 27eko jardunaldiak. Mila esker zuei. Ondo segi hurrengora arte. Agur. Agur. Gaurko eta biharko eguraldiaren iragarpena ikusiko dugu orain. Gaur osteguna giroa freskoagoa izango da eta tarteka euria egingo du. Zaparradak batez ere goizaldean eta eguerdi partean botako ditu. Bereziki kantauri isurialdean eta bertan momenturen batean zaparrada mardulagoren bat egin dezake. Arratsaldean hodeitza leku askotan zulatu egingo da eta bustitzeko probabilitatea txikiagoa izango da. Arabako Errioxan eta Nafarroa hegoaldean ateri egongo da eta giroa argiagoa izango da, batez ere arratsaldean. Ipar-mendebaldeko haizea bixi samar ibiliko da, goizean batez ere itsasertzean eta arratsaldean barnealdean, bereziki Nafarroan. Temperatura maksimoak jaitsi egingo dira eta jaitsiera esanguratsuagoa izango da barnealdean. Oroar 16-18 gradu artean kokatuko dira, eta apur bat altuagoak izango dira Nafarroa hegoaldean. Ostiralean ipar-mendebaldeko haizearekin eraginpean jarraituko dugu eta tarteka euria egingo du. Zerua lainotuta egongo da, behe hodeiekin, eta tarteka euri pixka bat egingo du, batez ere ipar partean. Arratsaldean euri gutxiago egingo du eta iluntzerako oroar atertu egingo du. Hodeitza ere arratsaldean ez da hain trinkoa izango eta ostarte batzuk irekiko dira, batez ere barnealdean. Nafarroan Iruñerritik behera ostarte zabalak gailenduko dira. Temperatura maksimoak aurreko eguneko maila berdintsuan edo graduren bat gorago geldituko dira. Goazen orain parlamentuko galderak ikustera. Nafarroako gobernua laguntza neurriak lantzen ari da. AEBetako muga zergen eraginari erantzuteko. Eta honen ingurukoak izango dira aste honetako galderak. Agian egoera berri honen aurrean pizkat gure burua kokatzeko, aldez aurretik nik gutxienez bi gauza aipatu genituzke. Alde batetik, egoeraren definizioa emateko hitz bat erabiliko nuke, eta izango litzateke ziurgabetasuna. Zergatik, aldez aurretik inork ezin zuen pentsatu Amerikako estatu batuetako presidenteak egin duena egingo zuela. Zen ere bai egia da, hauteskunde kanpainan iragarri zuela, estatu batuak babesteko, kanpotik babesteko, bai hainbat neurri hartuko zituela eta horien artean muga zergak ezartzea.
baina ez genuen pentsatu indarra horrekin sartuko zela eta horrela hasiko zela. Hori alde batetik, ziurgabetasuna, badirudi bakarri bere burkoarekin egiten zituela konsultak eta egun batetik beste batera aldatzen dituela bere iritziak, beraz, ziurgabetasuna mundu osoan, eta gero beste aldetik, taia etxera etortzen, kontuan hartu behar dugu, Nafarroako BPG-aren 11% industria dela. Beraz, industria izugarrizko garrantzia dauka, gure erkidegoan, eta horrexegatik neurri horiek oso garrantzitsuak izan daitezke Nafarroarekiko. Eta gogoratu behar dugu beste aldetik iaz, eta iazko datuak izango dira, 589 enpresak esportatu zituzten Estatu Batuetara. Datuak esportazioak izan ziren 378 milioikoak, importazioak berriz 132 milioikoak, beraz gure alde izan zen merkataritza balantza 278 milioietan. Hori, logikoki, Estatu Batuetako presidentari ez zaio gustatzen, beraz hori da bilatzen duena, buelta ematea egoera horri. Hori, Nafarroan bere eragina izan dezake eta horrexegatik hartzen ari den neurriak. Gogoratu behar dugu ere, merkataritza politikan Europar Batasunaren eskuetan dagoela, haiek dute esklusibitatea arlo horretan, eta beraz, haiei dagokie hainbat neurri hartzea, bereziki neurri garrantzitsuenak. Eta hori da egin duten zen ere. Gero beste aldetik, Estatu mailan Sánchez jaunak iragarri zuen 14.000 milioiko plan bat erantzun eta bultzatzeko, enpresei laguntzeko, merkatu berriak bilatzeko alde batetik eta beste aldetik mugazergen izan dezaketen eragina hainbatean aurre egiteko. Eta hemen Nafarroa mailan, gune sortu bat, webgune berri bat sortu da, NAEX programa, internazionalizazio programa indartu da, zen ere bilatzeko informazioa edozein momentan izateko eta bilatzeko, eta enpresei laguntzeko, bereziki beste tokitan ezartzeko, eta bereziki hildo horretatik, bereziki informazioa bilatzen laguntzeko, eta bereziki ere Estatu Batuekiko misio komerzialak egiten laguntzeko. Kontuan hartu behar dugu ere, lehenago aipatu dut ziurgabetasuna eta adibideriko berenek izan daitezke zenmotako neurriak eman dira azken egunetan. Adibidez Txinarekiko Estatu Batuek iragarri zuen 155 izango zela haiei ezarriko zien mugazergak eta azkenean gelditu dira 130. Beraz, aldatzen joan dira muga horiek eta kontuan hartzeko. Ez dakigu nola bukatuko diren, zeren bakarrik egin dute 90 bai eguneko luzamendua. Beraz, denbora hori pasata gero ikusiko ditugu zen motako neurriak jarraitzen duten edo zeintzuk ez. Hasteko nik esango nuke jakiteko zen neurri zehatzak hartu behar ditugun ikerketak ere egin beharko dira jakiteko ea ze sektoreak kaltetuenak izanen dira. Nik uste dut Estatu Batuen merkataritza gerra hasi dela, iragarri dute automobilentzat 125 mugazergak, aluminiorentzat, altzairurentzat 125 mugazergak, dorre eolikoentzat 129 mugazergak, eta nik uste dut mehatxu kezkagarri baten aurrean gaudela. Horregatik, Euskal Herria Bildutik, otsailean bertatik galdetu genion gobernuari zenolako eragina aurre ikusten zuen hemengo Nafarroako ekonomian eta bar, eta egia esan da,
gure merkataritza saldo estatu batuekin positiboa da. Horrek esan nahi du importatzen duguna, baino gehiago esportatzen dugu. Baina hala ere eraginak egonen dira eta estatu batuen aurrean daukagun esposizio maila garrantzitsua da. Frantzia, Italia eta Alemaniakoa askoz txikiago izan arren, nik uste dut garrantzitsua dela eta prest egon behar garela. Balorazioa orokorrean positiboa da. Halako egoera baten aurrean, batzuetan ez dakizu zer motako neurriak hartu behar dituzun, bereziki aipatutako ziurgabetasunaren gatik, ezta? Beraz, Europatik egin litekeena, hain zuzen ere, estatu batuetakin, edo bertako arduradunekin biltzea, hitz egitea eta negoziatzea, ezta? Hori da egin dutena. Batzutan bazirudien nahiko ahula zela Europako jarrera, baina azken finean lortu dena bilatzen zena, ezta? Eta horrezatik hasieran iragarritako 20%ko zergak momentuz gelditu dira 10%. Beraz, lortu daen batean murriztea mugazerga horiek eta hori positiboki baloratu du. Eta gero ere, estatu mailan aipatutako 14.000 euroko plan hori, enpresak laguntzeko, eta gero Nafarroan bereziki informazioa, enpresekin biltzea, laguntzea, hainbatean behintzak hori merkatu berria bilatzeko, hori da egin dena eta jarraitzen egingo dena. Nafarroko gobernuaren, estatuaren gobernuaren eta Europaren arteko koordinazioa nola izanen den jakiteko, itxaron beharko dugu. Nik ziur nago erantzuna bateratua izan behar dela, zeren partida hau ez da bakarrik hemen Nafarroan jolasten da estatu mailan ere eta Europan ere. Horregatik, erantzuna bateratua izan behar dela hori bai. Baina baloratzeko koordinazioa itxaron beharko dugu. Positiboa dela uste dut 3 instituzioen irakurketa oso antzekoa da. 3 instituzioen arabera muga zergak kaltegarriak izanen dira guztiontzako. Muga zergek prezioen igoera ekarriko dutela, agian pobrezia handiago herritarrontzako, eta hori positiboa da, baina esan bezala koordinazioa baloratzeko itxaron beharko dugu, zeren Trumpek iragarritako muga zerga batzuk ez dira gauzatu, behintzat guztiak ez, beraz denborarekin jakingo dugu. Nik esango nuke aldez aurretik oso zaila dela jakitea zen motako neurriak eta zen motako bideak hartuko dituzten herrialde ezberdinek, ezta. Inork ez duen espero estatu batuak egin duena egingo zuela. Bai, egia da duela 8 urte Trump jauna boterean egon zenean hainbat neurri ere, halako neurri ezohikoak hartu zituela, baina ez zen ailegatzen ari den muturrera, ezta. Horregatik aldez aurretik ia ezinezkoa da jakitea. Aitortu behar dugu, globalizazioa eta merkatu libreak ezarritak zeuden mundu osoan, eta gauzak batean behintzat bazirudien ongi zihoaztela, ezta. Horregatik inork ez zuen espero halako neurrik. Eta beraz hartzen ari den neurriak hortik joan behar dira, bereziki gure enpresak babesteko, gure esportazioak babesteko, Europa mailan, estatu mailan eta hemen Nafarroako mailan. Eta horrela pentsatzen dut jarraitu behar dugula itxaroten ea zer gertatzen den 90 egun horiek pasata gero bere eragina ere izaten ari delako estatu batuetan, beraz agian moldatuko dute edo giro bat emango diete orain arte hartzen ari diren neurriei. Nik esango nuke asko ikasi behar dugula, orain estatu batuen azkeneko merkataritza politika eta beti bezala Euskal Herria Bildutik defendatzen dugu tokiko
faktorea bultzatzea. Hori beti defendatu izan dugu Euskal Herria Bildutik parlamentu honetara ekarri ditugun ekimenetan ere, eta gero merkatu berriak aztertu beharko dira, merkataritza harreman berriak aztertu beharko dira ere, eta bertako produktuak, tokiko merkataritza, tokiko produktuen kontsumoa bultzatu beharko genuke. Eta nola ez, erabakiak hemen neurri handiago baten hartzea funtsezkoa izanen dela, batzutan subiratasunez hitz egiten dugunean batzuek beldurtzen dira, baina orain inoiz baino gehiago agerian geratuta zenolako garrantzitsua den gure subiratasuna. Datorren osoko bilkuran, datorren ostegunean, hain zuzen ere gure aldetik zentral nuklearren kontrako mozio bat aurkeztu dugu, eta espero dugu aurrera ateratzea kontuan hartuz, estatu mailan badago plan bat orain irekiak dauden zentral horiek apurka izteko, 2035 arte luzatzen da plan hori, eta espero dugu mantentzea, hori da zuzen ere eskatzen duguna mozioan. Beste puntu batzuk daude, adibidez energia berriztagarria bultzatzeko, horiek ordezkatzeko zuzen ere, ditugu hemen Nafarroan aitzindariak izan ginen arlo horretan, energia berriztagarriekin, eta gure ustez hortik jarraitu behar dugu. Hori da gure lan ildoa nuklearra baztertzeko. Joan den hilabeteko itzalaldia eta gero badirudi hotz batzuk altxatu direla, hain zuzen ere nuklearren alde, berriro plan hori luzatzeko, atzeratzeko, eta erabat kontra, horren halako erabaki baten kontra, erabat kontra gaude. Beraz, hortik joango da gure mozioa, eta horren alde jokatuko dugu datorren plenoan. Gai librea aste honetako plenoan Euskal Herria Bildutik aurkeztuko dugu mozio bat. Mozio honetan eskatzen diogu Nafarroako gobernuari eska dezaiola estatuaren gobernuari lan ikuskaritzaren eta enplegu politika pasiboen transferentzia, zeren uste dugu lan istripuen zifrak lotsagarriak direla Nafarroan jasan ezinak, onartezinak, urte honetan 12 pertsona hil dira lan istripuetan Nafarroan, gainditzen dira aurreko urteko zifrak epe berdinean, eta 2023an izan genuen lan istripuen kopurua urte osoan ja gainditzen ari da. Beraz, pentsatzen dugu tresnak behar ditugula lan istripuei, lan heriotzei aurre egiteko, eta gainera transferentzia horrekin. Por cierto, transferentzia hori transferitu egin zen beste komunitatei, Katalunian badaukate, EAen badaukate, eta guk uste dugu autogobernuan aurrera pauso bat izateaz gain, izango zela tresna eraginkorra, esan bezala lan istripuei, lan SDR-ei, lan heriotzei aurre egiteko. Espero dugu onartzea ostegunean plenoan. Gaurkoz hau izan da dena, bihar itzuliko gara eduki eta elkarrizketa berriekin. Mila esker zuen arretagatik, agur, arratsalde ona pasa. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.